Lekitoko portuan 9 pantalan ipiniko dira eta 280 potin eta ontzintzako lekua egongo da. Trantsizio ekologiko eta digitalerako inbertsioiak etzen dabezen enpresak 5.000 euro arteko laguntzia jaso halko dabe. Txakurren jaubiakin batzarra egingo da euren iritzirak entzun eta Lekitoko kaliak garbizago mantentzeko helburuagaz. Lekitarrak Lilatoia lasterketara juteko autobusian lekua gordealko dabe otsailaren 23 aurretik izena emon da. Astebururako giro estaliza, bustiza eta hotza. Itsasua be asko sakartuko da 4 metrorainoko olatuekin. Lekitoko portuan pantalan barrizak ipintzeko lanak aurrera doiaz, eta dagoneko hasi dira 9 pantalanak kokatuta egongo dirazen zutabiak ipintzen. Obra honekin 280 amarratze lortuko dira, hau da, oin arte egon dirazenak baino 20 gehiago. Gainera, pantalanak korronte elektrikoa, argiza eta ura hartzeko aukeria emongo dabe. Bestalde, atiak, portuko beingania eta barandak be barriztu egingo dira. Portuaren egitxura barrizak antzarreguna ospatzeko aukeria emoten jarraitzuko dau, eta gainera onura asko ekarriko ditu ontzizen erabiltzaileentzako. Obrak udazierarako amaitsuta egotia espero da. Merkataritza eta zerbitzu enpresak 5.000 euro arteko diru laguntzia lortzeko aukeri aukiko dabe, trantsizio ekologiko eta digitalari lotutako inbertsioiak eitzen badabez. Deialdi honen helburua enplegua mantendu eta enpresen modernizazioa lortzea da. Laguntzia jaso ahal izateko gutxienez 600 euroko inbertsioa egin beharko da. Trantsizio ekologikoa hobetzeko egin beharreko inbertsioien artean energia aurrezteko, eraginkortasuna erabiltzeko eta ez kutsakorra bihurtzeko instalazioak sartzen dira. Bestalde, enpresen digitalizazioa erresteko inbertsioiak be kontuan hartzen ditu deialdizak. Diru laguntza honen inguruko informazio gehiago bihar izan eskero, ipini harremanetan Lea Artibai Fundazioagaz. Kalian txakurkaka asko ikusten dira, eta horrek herritarren artean elkar bizitza arazo bat sortzen dau. Arazo hau ez da barriza, eta oindala hilabete batzuk Lekitoko lagunkoia taldetik kanpaina batzuk egin zirian jaubiak kontzientzizateko helburuagaz. Bide horreri jarraitzuta, txakurren jaubiakin batzarra egingo da euren iritzizak entzun eta guztizon artean irtenbide bat topateko. Bileria otsailaren 25an, arratsaldeko 6 kulturretxeko Azkue aretuan egingo da. Txakur baten jaubia bazara, satoz eta emon ezagutzera zeure iritziza. Azkan urtietan eindan moduan, aurten be Lilatoia lasterketara juteko autobusa egongo da. Lekitoko udala eta Lekitoko mugimendu feministien eskutik, martxuaren 6an Donostiara juteko autobusa ipiniko da. Autobuserako izena emon nahi dabenak, otsailaren 23 arte eukiko dabe aukeria. Horretarako hurbildu Santa Catalina batian dagon emakumien etxera, arratsaldeko 6 eta 8 bitxartian eta emon izena. Autobusa hartzeko biharrezkoa izango da aurretik Lilatoian apuntatia. Irteria goizeko 8 izango da Lekitoko autobus geltokitxik eta Donostitxik bueltia arratsaldeko 6. Se ha cometido un asesinato. El asesino es uno de ustedes. Muerte en el Nilo. Hércules Poirot detektibe ospetsuaren ikerketak itzuli dira. Oraingoan, Nilon zeharreko bidaia batean, oinordeko gazte baten esplikaziorik gabeko hilketa misteriotsua ikertu beharko du Poirotek. ¡Cierren las puertas! El asesino está aquí y se quedará aquí.
Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur eguna hodei asko hasi dugu eta arratzaldean altzatera egin dau eta zerua nahiko garbi geratu da egunaren amaieran. Temperaturak goranzko bidian jarraitu dau. Bihar goitza eguzkitsua izango da eta temperatura maksimuak 15 graduren mugia pasako dabe. Arratzaldean fronte batek zeharkatuko gaitzuz. Horregaz batera ipar-mendebaldeko haizia sakartu eta eurize ingo dau. Gainera, nabarmen freskotuko dau. Sabatuan, egunaren lehen partian, zerua nahiko lainotuta egongo da eta euriz egingo dau. Arratzaldetik aurrera, atertzera egin eta hodeitzia saretzen jungo da. Temperaturak nabarmen egingo dau bera. Itxasuan, lehen miletan, olatuen altueria 4 metrorainokua izango da, adi beraz. Domekan, goizeko lehen orduetan, hodei desente baina ateri utziko dotzo. Arratzaldean izan leike ostarteren bat zabaltzia. Temperatura maksimuak gradu pare bat egingo dau gora. Hurrengo astia giro estali eta bustizagaz hasiko dugu. Flor Randoinen argazki honekin bagoiaz. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.